Begira, esaten du emakumeak kotxea bezalako ikera, eta zenbatetan mutilo gehiagorekin egon kilometro gehiago dauzkatena, eta bere gehiago jiztu direna. Arrazoi dauka, horrelako emakumeak marikurtzil batzuk dira. Bueno, goazen prestara, prestako gongo direneta. Ba, ez dugu horretan. Goazen kanpora duta bat ematera. Agur! Ondo pasa duzu, Bai, guzukatu gara. Buena zara, zer letara, egiteko eta. Kaixo, nola, hori mutila gura. Zato nire girote pasatzea. Gabarekin buelta bat ematearen naiz, eta guzukatu gara. Zintezik, nire guzukatu da. Azemar ikusi dira, ikusi, gaur berak guzukatu da. Berikusi dugunen bezala, ez du albertik. Zena bado, bertatu da, ginezekin guzukatu da. Egunon, zoto pasa Natxo, ez da? Hongo gara kabatetik gatera goxontzera. Bai, noski, eta gainera argazki batzuk ditut erakusteko, ez da? Begira mutiak, zuen argazki batzuk ditut, Aitana eta nola ikusukatzen zaretenak. Publikatzen ditugu Instagramera eta horrela ikusten dute zenak zaretela eta ikure kursi batzuk bideo. Bai, zideia da. Begira zeigo duen Mario. Baina nola dut hau egin, zerbait egin behar dugu honen nauka, atzeko txagarriak. Ezin dituzte gure argazkiak igo eta gainera irainak esaten. Bai, beraiekin hitz egin behar dugu eta konturatu behar dira denok berdinak garela eta ez direla gu baino beagoak. Begira zeintzutatu zen. Ez da normala egiten duzuena, gure argazkiak igotzen gure baimenik gabe. Gainera, nora eraitzen ari zarete baino zena berdinak egin du. Beraz, arreza duzute, ez dago ondo zena zaritzea eta zuek irekitzea. Egin duguna gaizkia, ez duzure gomerezu. Gainera, nahi duguna egin dezakegu eta internetek gure burua zikintzen du bideo matxista bietik. Markatu neskak egin ditugun gauzengatik.